Zagertu induten ezin jakinora, josi josan bezala ustel itxasora. Gure esperantza duk lagunen ondora. Hortik pasa, sartzen ginean, arbolen artean blokatua izan ginean. Popo piskator gibelian zen, katkelaren gure otuaren gibelian. Eta tiroa partitu dirarik eta momentu batean begiratu dut, ikusteko ba, nor nuen ondoan erore berriz. Eta popo ikusi nuen, ikusi dut, ba, ihes egiten, kurika, ba, oianari buruz joaten zen. Gure esperantza duk lagunen ondora, haiekin batek hartzen baitaugu. Jean-Louis Lajeren izena segidan zabaldu zen, autua haren izenean zegoelako eta haren paperak aurkitu zituztelako. Jendarmeak Epervier plana indarrean ezarri zuten, tiroketa gertatu eta berehala. Bide gurutzeetan dispositiboak ezarri zituzten, baina inor ez zuten atxilotu. Jakinez, nola inguratua izan den gero Leoneko, Kampina eta Zakurrak eta nola minaketa hasi duten gau bertan, eta hori ba, argi da hor zerbait gertatu zela eta etzela zuzena. Popo hor errusitu bat zuen Euskal Herriat sartzen edo trampa horretatik ateratzen errusitu bat zuen, gurekin harremenetan sartuko zuen. Edo bedere familiarekin edo lagunekin. Eta hori zen gertatzen. Eta beraz guk asigila zela. Gure galdera pausatzen, nunda Popo eta zer egin dute Poporekin.